Hola, jarri erdian, argazkitxo bat egiteko. Oso ondo. Lasai, lasai. Pizpitapa, ez daukagu presari. Aupa marea gorria, gora urreta. Urretan, ere. Hori, urretan, ere. Oso ondo. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Aupa zue. Lasai, ez daukagu presari. Bestela arriskutsua da. Horrela, astiro, oso ondo talde eta hemen daukagu Aberriko neska eta mutikoa. Lekuko aldaketa, Kaixo Sheila, Kaixo Mateo. Apa zue, gauko berri bai. Tipitapa, tipitapa. Animo, astiro, zuek lasai. Segurtasunagatik urruntzen gara, zuek lasai horrela. Tipitapa, tipitapa. Aperri, ere, euskararen alde. Aperri, ere, euskararen alde. Sheila eta Mateo hemen lehenengo hilaran, animo bikote! Hori! Euskararen alde! Tipitapa, tipitapa, gora Galdakao korrika txikia! Apa zue! Eguratu txarrarekin ere hemen gaude! Galdakon ere euskararen alde! Galdakon ere euskararen alde! Koloreak gehitzen ari gara, lehenengo gorriak, orain berdeak. Gero eta umetxo gehiago batuko gara korrika txiki honetan. Aupa Galdako! Aupa korrika eta aupa korrika txiki! Tipitapa, astiro, ez daukagu inolako presari. Tipitapa, tipitapa, korrika. Tipitapa, tipitapa, korrika. Tipitapa, tipitapa, korrika. Hemen beste batzuk batuko dira. Gandasegi eskolakoak orain lekuko aldaketa. Eskerrik asko Sheila eta Mateo. Eta orain Gandasegikoei lekukoa. Hemen David eta Oiana. Ongi etorriak Gandasegi. David eta Oiana, mila esker. Tipitapa, tipitapa, korrika. Gero eta umetxo gehiago, kolore gehiago, gorria, berdea, urdina. Apa zue. Galdakon ere euskararen alde.
Tipitapa, korrika. Aupa Galdakaoko ikasle guztiak. Aupa zuek eta aupa korrika txikia. Bagoaz gorantxa, astiro, astiro. Tipitapa, korrika. Hau da, ume piloa gure atzetik, ze polita! Astiro, astiro. Tipitapa, urdinak, gorriak, berdeak. Eta orain beste kolore bat batuko dugu. Apa zuek, astiro, astiro, tipitapa, korrika. Tipitapa, korrika. Oso ondo lekuko eramaleako. Otake arnatxar dute. Aupa Galdakoko ikasleak. Gandazeri. David Oiana, orain lekuko aldaketa. Eskerrik asko bikote, eta orain beste ikastetxe bat batuko dugu horiak. Eguzki begi. Eta hemen dauzkagu Malen. Eta Martin. Ongi etorria. Tipitapa, orain horia batzen dugu. Aupa zuek. Pizka bat atzerago, bai? Hori da, segurtasunagatik, bane? Zuek lasai. Ezarete pegatuta joan behar, orain, hori pilo bat sartzen ari da aupa. Aupa eguzki begi. Apa zuek. Tipitapa. Tipitapa, korrika. Gandazegi, oi barkatu eguzki begi, ere? Euskararen alde. Astiro, ez daukagu presarik, ez? Ume txikitsuek deko zu esatzean, orduen zuek lasai, gu paratuko gara, bale? Segurtasunagatik urruntzen gara. Galdakon, ere, Euskararen alde. Galdakon, ere, Euskararen alde. Tipitapa, gora korrika txikia. Aupa Galdakaoko ikasleak. Tipitapa, korrika. Tipitapa, korrika. Apa Malen, apa Martin, astiro, lasai. Apa zuek. Orain deskantzua. Semaforoa eta obrak daude. Beraz paratu behar dugu. Tipitapa, aupa, gure korrekalari guztia. Bagoaz aurrera, astiro, tipitapa, aurtengo abestiarekin. Apa zuek bai. Tipitapa, korrika. Astiro, bai? Bagoaz aurrera, kolorez berdinak batuta. Apa zuek. Eltzen ari gara Iturrondora. Eskutik baten bide luzea, Siberutik armendi bandera. Tipitapa, Galdakon, ere,
Tipitapa, korrika. Tipitapa. Badakizue orain ikuskizuna frontoian dugula, bale? Beraz, orain paratzen dugunean, bukatu duzue. Gimnasia pilua gaur, Martin, Malen? Wow. Eskerrik asko eta zorionak guztioi! Vale, danok hemen.